Bueno, gaur bildu gara hemen Euskal Herriko herri guztietako ordezkariok, gaur burutu dugu lehendabiziko batzarra, eta batzarra honetan hainbat irizpideak, hobekuntzak egiteko neurriak hartu dire, eta planifikazioa mahai gainean jarri da, ez? Badakigu, ez, erronka handiak ditugula gure gizartean momentu honetan, baina momentu baikor batean aurkitzen garela esan dezakegula. Ikusten da, ez, zenbat mugimendu eta nola dagoen gure herria, nola dagoen Euskal Herria, gero eta, ez, eskubide gutxiago, baina herritarrak gero, ez, eta biziagoak, ez, esate baterako astontan ikusi dugu, ez, martxoak 8 gertatutakoan, gero pentsioen afera, eta bueno, guk orain baditugu erronka potoloak eta bueno, helburuak, ez, zehatzak, arazo guzti horiei, ez, aurre egiteko, eta hortarako gaur hasten da prozesu bat, ez, 19 arte egingo duguna, eta egin behar dena da, ez, zehaztea, ez, guztion artean eta bereziki herritarrekin batera, ez, herrien lana eta hiriburu guztietako beharrei erantzun.